Hau da paralelo ekuatorea. Edo baita deitzen zaio zero paralelo. Eta baita dira bost importantena. Hau, kantzer tropikoa eta zirkulo polar artikoa. Eta besteak dira Capricornio tropikoa eta zirkulo polar antartikoa. Baita ekuatorea zatitzen du lurra bi hemisferioa. Ipar hemisferioa eta hego hemisferioa. Hau da Greenwich eta Greenwich meridianoa edo zero meridianoa eta zatitzen du lurra bi zatitan. Ekialdea eta mendebaldea. Meridianoak hauek dira meridianoak eta dira lurra banatzeko eta puntuak errazago gorputzeko. Baita, Greenwich meridianoa deitzen zaio Londreseko Greenwichetik pasatzen delako eta meridiano guzti